Don, kikilikon. Kaixo, Mirri? Ez egin burla niri. Egunon? Ez duk etorri txiribiton. Etor dadila? Jan egin bihardik papilla. Honekin zer eginik ez dago? Nire isiliko betoago. Guain hau piztu ondoren, hasi bertzea aroa burniontatik pasatzen, eta alde ginen birtu ez ikuitzeko. Upe bain, txasuko bain? Hori pizuta da, ba? Bai. Ja, ni pasa, berda? Ja. Baina, alein du bertzea, ikuitu pasatzea eta... Barka, inaki bizkatxo bat, kaixo kuadrilla, zer moduz? Dondon kikilikon da, hau, ondo dakizuen lez, eta... Bueno, tira, emetxeare ginen traste berri batekin, dardaroskopio izena du traste honek, eta gure lagun handi batek ekarri duena. Iñaki Zegerra, kaixo. Zer moduz? Espaldiko. Dardaroskopio dela esan du nik, traste majoa dela, guandik ez dut ikasi nola funtzionatzen duen, baina tira, gero izango dut astirik. Norentzako da, hau? Txirren mirri eta txiribitonetza topari bat, bezala ekarri. Ah, bai? Bai. Ordan? Oain arte behintzat zeuskaten jokuakin eta gehiago divertitzia honekin. Gehiago bitzeko bintzat. Ea far gehiago egiten dugun txirren eta txibitonekin, da joku berri honekin. Horretarako orduan egokiena bere egona etortzea. Txirren eta txibiton non zaudete, Kaixo, Iñaki, zer moduz? Ondo. Oso ondo. Nola zi hemen gaur hemen? Opari txau zuentzat ekartzeko. Guretzat? Niretzat, uparitxo bat, Iñaki. Guretzat esan di. Irunentzako. Iruntzako? Eta zer da, Iñaki? Dardaroskopio deitzen diote. Ai, Maria eta Jose, hasi gaituk. Eta zertarako balio du? Kalambret maten aldu honek. Ja, txibiton probatu. Kalambreaina ez daki, baino kiskaltzeko ere, ustet nahiko indarra badula. Txirrientzat orduan oparia. Zer egin berda, Iñaki? Hau, bai. Nik botoi honi ematen diot eta orduan hasten da joku, ezta? Bai. Zuek hasten zeate, anila honekin alde hontan ematen. Orduan argi hau piztu egiten da. Eta hasten zeate... Frogatu. Bai? Piztu induk? Orduan gero, kontu askorekin, pasa berdezu hau burni hontatik. Ah, burnia ukitu gabe. Hori da. Eta ukitzen bada zer gertatzen da? Ikutu orduko, Zirena ateratzen da. Nik froga egitera noa, Iñaki. Ja, beraz horri eman behar zaio. Txen bizka bate? Bai. Hasi. Argia piztutzen da. Ze zirrara. Ukitzen dudala. Ez dudala ukitzen. Aia. Ze ondo! Nik egingo diatunko. Ja, Mirri, ja. Zeuste, ikusiko zio. Mirrik bai egingo dula ondo. Zin nahi, nik bai. Kesigat. Ikusiko zio. Ikaragarri ondo egingo du Mirrik, Eta txalo hondi ikaragarri nahi dut, Bukatzekoan, Apurtuko dut, Mirri, ja, hitza berriz ere, tira. Txibitonik. Oso txarraiz, Mirri. Ja, txibiton, egintzakik girekin ez dago gauza honik eta. Lasai, beste. Utzi. Ondo, txiribiton, ondo. Foto! Foto egin txibitonik! Txarra izelako? Gaizti. Belizer, oso txarra. Aizak, Iñaki, oso zaila dukau, Naiz eta entrenatu arte, ez dezue lortu. Hau ez zoke ite ikan, Ikusiko dugu, txabizte. Agia da, asmatzailea izten ez, nola egiten duan, ja. Mira. Bai, ez foto egin. Hace isiltasuna. Ia. Erdiaino. Bai? Xegeio. Eta baita. Entrenatu nire dagoenako. Nahi etxoia bate gustatzen. Ineki egintza, baina azkarrago, Azkarra ez bala egiten. Txabizkate.
Besti balio. Hauen, kreatura etorri unibaniak hemen dikaren. Oso, kibiton, oso bestia besteko paria eta izte monte. Agur, horako parik iztia unai. Barkatu Iñaki, badaki nolakoa dire Mirri eta Txiribiton? Tira, bano haien gana, gero arte Jaime, agur. Ez duen uste holakoak ziren gure, ze horrelako opari bikaina, pasako zaia, dena den Iñaki lasai, ze iruditzen bazaizu devoluzonerako froga politia izan diteke hau. Esplikatuko ezkiazu honen tejemaneje guztiak, eta hemendik froga politia atara ezak hortxuentzat. Eskerrik asko Iñaki, eta urrungo bat arte beste zerbait noizean behin. Eta beste lagunon artean hemen zertan segitu behar dugun, kanta batekin jarraitu behar dugu, Txirrimin eta Txibitonek abestu dutena, eta zaldi baten bizitza Bilintxek garai batean idatzi eta kantatu zituen berso batzu. Horrasei bertso kale garbitzaileari, zeina bere izen ez dan Jose Mari. Errezalez azkike hiru abemari, indarra etortzeko zaldi zuriari. Animali hori urrik izaineri, falta dugu gari, egoteko guri. Kartoiakin egina dala dirudi. Goizero behar dio erasolanari, zikinak bildu arte herri danari. Berriz ere hobeto bizi ez danari, nabarmenduko zaizka ezurrak ugari. Enaiz txantxazari eta Jose Mari, zaldi gaixoari, nahiaina janari. Eman zaiozu ea jartzen dan lodi. Eman zaiozu ea jartzen dan lodi. Dago eskeletuen itxurak harturik, dina jan ezak dauka horrela galdurik. Nola ez da egongo oso argaldurik, edukitzen badute askotan baraurik. Zaldizar horrinik, ez det esperorik, ez herrik usterik, ez urrak besterik, ez du behintzat izango odolkorperik. Ez du behintzat izango odolkorperik. Lana sobrantu baina janaria falta, urrikigarria da dakarren planta. Gaixoak elezake luzaro aguanta, flakiarekin ezin mugitu du hanka. Pentsu gutxi janda, kalean jiraka, gaizki bizi data, indarrik ez dauka. Ezin karriatu du karro bat kaka. Ezin karriatu du karro bat kaka. Munduan elitek ezaldirik aurkitu, duenik horrekaina penak sufritu. Bihotzik gogorrena lezake kupitu, ez du zartzera txarra gaixoak atxitu. Pausoan agitu, ezin da mugitu, zaldi horrek ditu zazpi espiritu. Bestela bizirikan ezin gelditu. Bestela bizirikan ezin gelditu. Giza gaixoaz danak pena hartzazute, baldin bihotz biguinak badituzute. Hasi zan egunetik eta orain arte,
zerbitzua egin du herrian bastante, igande eta aste, jaiarekin aste, makina bat urte, pasa dizkizute, orain erretiroa merezi luke. Orain erretiroa merezi luke. Txirrimirri eta Txibitonek abestu dute, orain Amaia zure txanda, kantatuko aldi guzu. Ama maita aitzitza joan zian mendira, aitzkoria galduta azarretu ziren, aitzitzak amamari kopeta titira, amamak aitzitzari belarri titira. Oso, ondo! Amaia guztiok ezagutzen duzu, Bera Zumarrako lagunen iratxoa da, bere egin etorri zen joan zen astean ere, eta gaurko honetan Zumarrakoak izango baditugu ere, beste talde bat izango dugu, Legazpiarrak izango ditugu gurekin. Eta Legazpiarrak honako hauexek. Isabel, kaixo Isabel? Kaixo. Gero Isabelen alaba, Leire, eta Leireren izeba, Isabelen aizpa, Eba. Leire, nori buratu zitzaion Dondonki Kilikonea etortzea? Nere aizpai. Bai, eta non dago bera? Hor, Izkuta duta dabil. Eta zergatik berak ez du parte hartzen? ez. Eta zergatik etorri nahi zuen berak, ona? Ba, opari ba naizolako jaso, beste bialdu. Ederki, baya suerteri badagoen. Eta guzti hauen iratxoa Miren du, kaixo Miren, zer moduz ondo? Bai. Ondo, ezta? Oso ondo. Abestuko diguzu? Tira, orduan, zozketatxoa egingo dugu, lasai. Txibiton, etorri ona, eta ea bolatxoak. Eskutxoa. Opa! Horrelaxe. Garbi dago beraz, Legazpiarrak pika taldekoa izango zaretela, eta Zumarrakoak salsa taldekoak. Eta joan zen astean Amaia zuri eman genizun hartzatxoa, gaur Mirenentzat Txiribitonen legunsoaren hartzatxo propioa. Zederra ez da? Ui, oixe, Ederki ba, eta guztiokin, deburuzon elaisterra abiatuko gara, baina lehen da bizi ikustagun erroke kapitaina zertan dabilen. Bizitza tristea, nerea. Nork esango zuken, nere garai honetan. Erroke kapitainak hain beheraino, etxi beharko lukenik. Bat ere sosik ez daukat, eta lan egin beharko dut, nere postikoa bete alitzateko. Ibiltariei eskatu nere musikaren truke. Bizitza raiozik inoso. Eskerrak, nire azkenetako bidai batean. Sasofoi, mardu lau, lapurtu nuela. Baina zede monte da! Baina, inorkestik kasurik egiten! Baina, zauste dute, ez aldakiten horreizen, karramarro bako spinetan! Ez dakiz egingo dudan! Kapitaina, ez bedia zerretu! Iritsi da lapa de Montreal! Hortik egon natzaio begiratzen, eta badakit zer behar duen, marketinga ezagutzea! Gauzak izkila! Nik marketinga eta markaribe eta mar guztiak ezagutzen dizkia.
ez dela enteratzen, kapitaina. Marketina ez da itxasoa. Zer da ba, erreka? Marketina, gauzak eta zerbitzuan saltzeko teknika berri bat da. Baina ze arroka esaten ari, ze tibura izaten ari, bukitzu horrek. Begira, nire kaso egiten badit, bion artean xoxederrak irabazi ditazkegu. Xoxak, nola? Nola esan? Neri utzi, lasai. Eta botina nola partituko dugu? Erdibana, noski! Erdibana, baina erotuen ez aldakin inaizela. Kapitaina erretolika gutxiago, Erdibana, bai ala ez? Erdibana, ondo. Beno, orduan ados. Orain, hasi traste hori jotzen eta nik egingo du beste guztia. Venga, hasi! Entzun eta ikusi hemen, erroke kapitaina, pirata izateko balio ez duena, eta zuen Michel... Zer esaten ari ez mutiko arraio! Segi jotzen, tontolio! Zuen Michel ekordiaz bizi behar du, pirata izateko balio ez duelako! Zein ozoaren, begira, erroke kapitizkarrik asko, erroke kapitaina, Euskal Herriko kapitainik inozoena! Eskerrik asko, begira, erroke kapitaina! Kapitain inozoa benetan ez du balio pirata izateko! Txampun asko eman aldiate! Dexente, baina erdibana esan dugu, Nola? Erdibana esan dugula? Iretzat apurrak eta niretzat beste guztia esan dugu esan. Ez, erdibana! Ondo, erdibana. Emabidak nire partea. To! Baina, zer eman didak? Erdibana niretzat txamponak eta berori txapela! Aio, pelaio! Ez dut bat ere ulertzen marketingaren kontua. Zoriona opa dizuet bi taldeoi eta nahi duzue, has gaitezen Deuluzonen barrena. Salsa taldean, zozketaren arabera, Zumarragarra dauzkagu 3. aldiz gurekin. Eta pikan berriz, estreinaldiz, pikan Legazpiarrak, lehen esan dugun moduan. Juanita Zabalok erre darrai bere gaiarekin, Iparragirreren gaia horrekin, eta horri buruz galdera egingo dizkigu. Ea lehenengoa, Errioxa eta Nafar Ardoi zuzentzen die kanta bat Iparragirrek. Ze kanta? Biba Rioja. Bai, zuzen. Edo glu hasten den kanta hori. Zuzen. Iparragirre abila dela, askori diota ditzen, eskola ona eta musika hori hoiekin zerbitzen. Nork bota zituen berso hauek? Nork? Altu hau esan? Ez. Lastima, xenpelarrek, bota zizkion bersoiek. Ze erritmo erabiltzen zuen Iparragirrek bere kantarik ospetsuenetan? Zortzikoa. Zortzikoa edo 5 porrotxoa. Gaztedi aufa mutilak. Ze urtetan osatu zuen kanta Uruguaien Iparragirrek? 1858. Lastima, ziria genuen, hori erraren himnoa da. Lastima, Montevideon kafetegi bat zabaldu zuen Iparragirrek. Ze izen jarri zion leku horri? Gernikako Arbola. Gernikako Arbola. Urretxuko plaza nagusian dagoen Iparragirreren monumentu egiteko etxe bat bota behar izan zuten. Ze etxe izan zen hori? Urretxun plaza nagusian Iparragirreren monumentu egiteko etxe bat bota behar izan zuten. Zein etxe? Kartzela? Urretxuko udal gartzela, zuzen. Aktualitateaz eta telebistaz ere galderak egin berrezkizugu. Zenbat kilotako harriarekin hautsi du bere marka Iñaki Perurenak? 305 Barka? Nola? 305 kiloko. 305 kilokoarekin. Egunotan Madrilen euskal eskultore baten erakusketa antologikoa dago ikusgai. Nor da eskultore hau? Ibarrola? Ez,
Ibarrolarena Txamartinen jarri dute, baina ez da erakusketa antologikoa. Txili da? Ez. Lastima. Jorge Oteizarena. Aste honetako laino guztien azpitik saioan, zein kantarik hartu du parte? Aste honetan bertan ikusi dugun laino guztien azpitik saioan, zein kantarik hartu du parte? Gambara? Gambara taldea, ez. Egon zen, baina ez. Luis Eduardo Gaute. Eta azken galdera, nor da EITB-ko zuzendari nagusia? Juan José Franco? Ez, hori gure realizadorea da. Ez, lastima. Josu Ortuondo. Eta guzti hauekin, 5 Twistarre salsa dut. Juanita, errealizadoreak barneti diot eskerrik asko, esaten dit eskerrik asko ematen dizula titulu hori emateatik, baina ez duela horlakorik nahi. Eta Isabel Aztiriak aukerautako gaia eunak ditugu, eungintza. Naturazko fibrak 2 motatakoak dira, zeintzu? Naturazko fibrak? 2 motatakoak dira. Animaletatik datorrena eta landaretatik datorrena. Zuzen. Katxemira ze jatorrizkoa da? Landare ala abere jatorrizkoa? Aberea. Abere jatorrizkoa. Fibra motzeko kotoia zertarako erabiltzen da? Bueno, sukalderako eta izara eta sukalderako... Izara maindire, sukalderako eta lanerako jantzi fuerteak egiteko. Seta arrak egiten du, baina ze landare jaten du bereziki arronek? Moreran ostoa, masusta. Zuzen. Xirime lino eta kotoiz eginiko ehun bereziak zer gehiago darama bere osagarrien artean? Hori ziria izango da. Ziria, noski, xirime, ziria. Txokolate mantxa nola garbitu behar da? Bueno, lehenengo beratzen ipini, jaboi pixka bota, detergente pixka bota, beratzen euki eta gero normal garbitu. Normal garbitu, ez zaio zerbait botatzen bai? Zerbait botatzen zaio? Txokolate mantxari bai? Txokolate mantxari, kitamantxaz berezi. Kitamantxaz, denbora barnea utziko dugu, zuzen. Aktualitate gaia, aurtengo ibilaldia, Bizkaiko ikastolen aldeko ibilaldia, non ospatuko da? Ez dakit. Non ospatuko da bota? Herri edo hiriren bat? Ermon? Ez. Bilbon ospatuko da. Etzen zaila ba, Neguko 15. Joko Olimpikoak non ospatzen ari dira? Kanadan. Garibari. Ez, Garibari. Ez, Garibari. Olako zerbait da. Gaur kluze da esinte daukagu, izenekin, baina ez. Kalgari, zuzen. Kalgarin. Hitz eta Pitz magazina aurkezten duen bitakoren baten izena. Bi aurkezle daude Hitz eta Pitzen, bitakoren baten izena. Nik ez dut ikuste. Seguru? Izena bakarrik? Joseba Agirretxea edo Ima Balda izan biak aurkezten dute eta. Eta azken galdera, zeintzu dira ETB-ko maskota, ETB-ko txoriaren koloreak? Urdina, txuria eta berdea. Urdina, txuria, berdea eta gorria. Zuzen. Guztionekin beraz? Zortzi Twistarretikaren zat. Mesez, erretiratu, eta orain gaztearen txanda izango da. Jesus Mariren txanda lehen da bizi. Jesus Mari, zuk ze aukeratu duzu? Numero aukeratu dituzu. Ederki ba, ikustagun gure aparatotxoan, ea nola funtzionatzen duen, eta numeroen froga nola egiten dugun. Tira, hemen txaukagu. Eta denbora. Zuzen, lehenengoa. Ez, berdean jarri beharko genuke. Hor, hoixe. Eskua bota beharko. Argia biztutzen den. Baita,
Eta azkena. Lastima, demorak ies egin digu, baina bi zuzen baditugu, eta tartekoa. Tartekoa nola zen, ikustagun? Lau zati lau. Lau zati lau, eta hemen gehi. Eta horrela, honek ondo funtzionatuko balu, irura piztuko zirateken, ederki. Baina bi bakarrik asmatu dituzunez, 6 puxtarretan utziko dugu saltzaren. Eba, zuk ze aukeratu duzu? Zenbakia baita ere. Buelta emango diogu gure traste honi, eta ea 45 segundutan, 3 frogak egiterik baduzun. Denbora! Ondo lao. Ez da argiri piztu, baina honik ondo dago esango nuke ez. Ondo dago dena? Seguro? Azken hau ez dut uste ondo dagoenik, eh? 6 bat. Gehi 6, 6 zati 6, bat, gehi 6, zazpi. Ondo dago beraz. Behatzi ken 3. 6 zati 2, 3. Zazpi gehi bosta mabi, ken 3 beraz. Ederki ba, zuzen beraz, guztia. Barka. Txibiton gure matematikoak dionez, ea ez da oso ondo hau. Behatzi ken 3. 6. Zati 2. 3. Erki dago, txibiton zer gertatzen da ba? Parentesia egon beharko luke tira baino, horretan utziko dugu, motel. Erki ba, guztiarekin eta ez ditzagun buelta gehiago eman 10 puxtarri pikarentzat. Eta ea gure makinatxoek ondo funtzionatuz jarraitzen duten, eta aurren frogak txukun egiten ditugun eta behar bezala. Josune, zuke horre etxe batzu ikusiko dituzu, ez barka? Marrazki asko ikusiko dituzu, eta zein diren berdinak esan beharko dizkiduzu. Ederki ba. Denbora. Hiru zortziarekin, seguru horrela da? Bai, noski. 3 zortziarekin genuen erantzun zuzena, eta 10 puxtarez. Eta Legazpiko leirerentzat beste hainbeste. 2 marrazki berdin aurkitu beharko dituzu multzo guzti horretan. Denbora! Bosta 10-arekin. Bosta 10-arekin. Berdin-berdina dira bi aurrak, 10 puxtarri pikarentzat beraz. Eta orain bai lagunok, orain Iñaki Izagirren lagunak ekarritako traste politxau frogatzeko aukera izango dugu, eta gainera Josune eta Leirerentzat izango da traste hau frogatzeko aukera. Tira, horratzen dauzkat 2 aukera, hemen 3 bat, errexenak 3 puxtarri balioko lituzke, erdi parekoak edo 6 puxtarri, eta azkenekoak 10 puxtarri. Zein aukeratzen duzuzuk? Nik 10 puxtarrikoa. 10 puxtarrikoa Josune. Etorri ba? Eta ikustagun, 3 aukera emango dizkizut. Eta ondo egiten moduzu, zuretzat 10 puxtarriak. Ea. Oso ondo, 10 puxtarri zuretzat, eta Txirrimiri eta Txibiton berei baino asko zobeto estrenatu diguzu gure dardaroskopioa. Gero arte 10 puxtarri, eta Leire, etorri hona, orain zure txanda izango data. Zuk zein duzu, 3 puxtarrikoa, 6koa edo?
zu ere ausarta, ea ba. Beste 10 puxtarri lehentzat eta zin dagizuet funtzionatzen zuela. Funtzionatzen zuen, beraz ez dago tramparik. Eta guzti honekin, derutzoneko lehen zati honi kitxo egin behar diogu, salsa 31 puxtarrirekin daukagu, eta pika berriz 18 erekin. Guazen, urrengo frogara, laizter. Baina, Mirri, txiribiton, zertan ari zerate? Bada zer. Ari gaitu. Kamara bat ondatu duk eta konpontzen ari gaitu. Mirri, txiribiton, kamarak, noizti nora konpontzen dituzu zuek kamarak. Etxeko batidora ondatu duk eta txiriton ere maionesa initzian eta... Eta batidora bat konpontzeko zertarako behar duzu bombilla hau. Bombilla xea, ez, txiribiton ideia gutxu kurtzi zezkiok eseneko ara jontan eta ia ideia kurtzi zezkiok. Mirri eta txiribiton, esango didazu egia behingoz? Tira, eseidazu zertan ari zareten? Leheninak isagede oso gaizki portatu dugurekin. Gaizki? Eka bai, trastezaileak arri du lakota, lotxa galduta utzi gaitu. Tira. Jende guztin aurrean, egenek hila tresti horrekin nola egin. Eta gero aurtsuak oso ondo inditek. Noski, aurtsuak azkarra direlako. Eta horai trampa ingo zioguk! Nori, Iñakiri? Bai, jaliko zigun trastean, korriente ikaragarria 200.000 voltiotakoa eta arzen duena... Mirri, txiribiton, baina ze hastak irtenak zareten. Ez azuela olakorik egin meserez, hori trampa edo broma bat baino gehiago baita. Pentsazazu edozien gauzagatik gaizki ukitzen duela, edo bustirik dituela eskuak, edo lako zerbait, eta izugarrizko istripu auki dezake. Ez, onelakorik egin. Txiribiton iokurritu zailo, Begira, gauza bat egingo ni, ba ez bere, hemen uste zaituzten, ni banoa Iñakiren gana. Ba ez pa ere istripurik egon ez egin, bera gaztikatzera. Gero arte! Etzala ideia tontoa, Holi jasela. Esti guzo etxalo bat egingo ala. Azebi. Ez ote zaie sekula burutazio honik okurrituko, de Montre. Elektriko munduan ibiliko gara orain ere, zuek salsa eta pika ez dakite oso ohitu egongo zareten, baina kable luze bat emango dizugu, eta batean lehen da bizi entxufe ipini beharko duzuek, gero krisketa, eta azkenean bombila ipini, eta froga amaitzeko bombilak piztu egin behar du. Hori izango da zuei ipiniko dizugun lana, eta suerte balima da bintzat, eta ondo egin ezkero, azkenean sirena jo, eta 15 puxtarri zuentzat. Elektrokuzio eta horrako gauzarik ez dago arriskurik, dena ondo aseguratuta dago, gure ustez bintzat, eta denbora aurrera donez, 1, 2 eta 3.
ea segundu bat mesedez, segundu bat, zuek lanean segi, oso ondo ari zarete eta iruditzen bat zaizuen nik berriz Dondonki Kilikoneko sariak erakutsiko dizkizuet bitartean. Juanjo, mesedez, sariak. Ikustagun benetan egia den, bai, bombilla piztuta dago, bazpare atzeratzea noani, bai, itzali eta piztu benetan egiten da. Beraz, gaurko garaileak, Pika taldekoak. Eta Pika taldekoak datorren astean gurekin izango ditugu, eta orain arte zenituzten puxtarriak 18 ziren, 15 orain irabazitakoak, 53 puxtarrirekin datorren aste arte. Eta Josune, 3 aste egin dituzue gurekin, eta aproba ere egin duzue, oso azkarra amaitu duzue, baina ez du funtzionatu. Ez du funtzionatu. Nerviok, bai, ikusten zen oso... Baina tira, ze egingo dugu, apustu egiteko garaia duzue, eta ikusten duzuna puxtarri dauzkazuen, 31 puxtarri zenuzkaten gaur irabazitakoak, eta aurreko 2 astetan 115, guztira beraz, 156. Zer, Txibiton? Eskerrik asko. Nik uste, benetan, Legazpiarro izkatu beharko dizugula Dondonki Kilikoneko trastea konpontzea tortzeko. Eta 156 puxtarra dituzue. Guztiekin, lehen ikusi ditugu sariak, zuek apustu egin dezakezuen nahi duzuen bezala. Eta 156 puxtarroitatik nahi duzuna apustu egin dezakezu, zuk ikusi. Listo? Ea bat, txirrimitoiak zer dioen. Eman, fuerte. Bat, bi. Oso tankera txar hartu duen niko ni, Zelen Txiribiton ona etorri da eskua sartu dut, ez tegin niko rezoten trampatxoren batekin edo, Baina tira, ikusten zema puxtarra egin dituzun apustu, 71. Eta guztira, 232 puxtarra izango lirateke horrela, zu dauzkazunak, eta 232 puxtarra horiekin, gero ikusiko du ze sari eraman ditzakezun. Sari askotxo eraman izango dira, ezta? Bai. Ederki ba, Mozart musikagile oparoren mundura joanak dira Txirrimirri eta Txiribiton
Berarekin jardun ondoren, mozorrotutako batekin zein arazo dituen jakin dute, eta laguntzea erabaki dute mozorrodunari atzetik jarraitu, eta txirrik berarekin estropozu egin eta guzti. Baina benetako gaiztoa Walsek kontea da. Mesedez, pasai guzti bideoa geldiuneri gabe. Buelta naiz berriz, nire Aigor Mirabe Fidel hori. Bai, nauzi. Ekarri aldituk partiturak? Bai, nauzi. Oso ondo, Aigor. Kendu mozorroa hemen ez duzu behar. Bai, nauzi. Nortzara zu? Zu etzara, Aigor. Ez, ni txirri naiz. Eta harrapatu zaitu trampatan. Zuk izutzen duzu mozar, eta zuk ostutzen dizkiozu, lapurtzen dizkiozu partiturak. Nik ez dizkion lapurtzen, nik erosi egiten dizkiot. Bai, erosten dizkiozu, bai. Baina Mozarten partitura, Mozarten musikak munduko urre guztia balio ditu. Iruzurti bazara, eta orain harrapatu egingo zaitu. Walsek kontea, ez du inork harrapatzen. Agur! Ies egin dit. Pasadizu eskutu baten atea da. Jarraitu egin beharko dut. Ba ezpa ere, beste zerbitzarin batek ikusi ez nazan, mozorrotu egingo naiz berriz ere. Baina, mirri, txiri biton, ni naizela, txirri naiz. Baina, hau babolio parea. Eta orain zer egingo dut? Kontaren bila joango naiz? Edo baizpa ere mirri eta txiri bitonen bila joan beharko dut. Batek burua jo nau. Bada ere, mozorrotu egingo naiz berriro. Gorroto diot pasaleku horietatik ibiltzeari. Dena zikinkeriaz beteta dago. Baina gutxinez hemen seguru edongo naiz. Nor da bilo? Ni naiz, konte jauna. Aigo. Oraingoan ez nauke engainatuko. Aigor, Bai, jauna, ni naiz. Emazu buelta, Aigor. Buelta? Eman buelta. Bueno. Zuk nahi baduzu, konte jauna. Oraingoan nik engainatu hau, mozorro. Baina, Aigor da? Txiribiton, galdu galera uste diat. Ez gaituk inoiz gehiago. Hemendik aterako, hemen pasatu behar izango diagu, bizitza guztia. Ez. Gerdu gori. Mozorro, hondik atera du mozorro. Nik? Gehiago? Ulertzen hasian aizela uste diat. Mozorroak izango dik, astearen egun bakoitzerako, mozorro bana.
Bada astelenako, astearterako, asteazkeneko, osteguneko, astelenako, larunbateako eta igandiako beste bat. Nolako ideia bikaina okurtzen aitzaidan. Moxorroa jantziz ezakegu, niri ikurtu txaidak, Nola etxez? Kaska honetan sartu duk ideia hori. Moxorroa jantzi eta horrela inorak hartu eskero engainatu egingo diegu. Begira, xio moinen jo nagoen, Begira. Hola, txe. Ai, txe. Inor datorrela ebitzen zaidak, txibiton. Geldik egon gaitezen, estatua bakina bezala, eta horrela engainatu ingo diago. Estali ondo. Ze arraroa. Lehen ez zeuden hemen bi estatua hauek. Badakit. Seguru naiz, hauek Mirri eta Txiribiton direla mozorroturi daudenak. Susto bat emango diet. Mirri! Txiribiton! Ai, ama! Mirri! Txiribiton! Ai, ama! Badakit zuek biok zaretera, ez disimulatu! Ez da gu ez gara Mirri eta Txiribiton! Gizon moxorruduna gara eta bere naia bizkia! Zuek Mirri eta Txiribiton zarete! Nik dena dakidan mozorroa bain naiz! Eta itezela, te moxoa izan! Ez garela, errekontxo! Eta gainera, gauza bat egingo dut! Kokodriloetara botako zaituztet! Entzun ez, egia da, Mirri eta Txiribiton gara. Baina, metxedez, ez gaitzez dula kokodriloetara bota. Gainera, eluke zertarako balioko, Txiribitonek jane ingo lituzkelako. Tontoa ezareten, Mirri eta Txiribiton. Txirri! Nola engainatu zaituzte, dan? Nola engainatu gaitu? Eta guai zaitu beldurtiak, Ez! Ez, jauna! Dardarrez zeudeten ta! Disimulatzen ari gintzuen, Tira, disimulatzen. Bai, jauna. Mirri eta Txiribiton, orain garrantzitsu naztera da. Walser kontea bilatu eta harrapatu egin behar dugu. Walser kontea? Bai, etxe hontako jabea da. Eta bera da guztiaren erruduna. Guazen bere bila. Hau hotza, kalentura madarikatu hau. Beste edozin tokian egotea gustatuko litzaidake. Zer da hori? Zein traste arrarua. Ez du sekula horrelakorik ikusi. Zertarako izango ote da? Ni hemendik banoa, Mozarten musikaz. Aberatsa eta ospetsua bihurtuko naiz. Mundu guztiak, entzuterakoan zera esango du. Norena da musika hori, zein musika ederra. Eta beste batzuk erantzungo dute. Ez aldakizu norena den, Walser konte ospetsuarena da. Historia osoko musiko riko nenena. Zer izan da hori? Nor da bilor? Kaixo, Walser kontea. Nortzarazu? Oporretara, ala? Nortzarazu? Nor izango naiz ba? Aigor, zure zerbitzaria. Baina ezinezkoa. Han utzi du. Kaixo, Walser kontea! Zer da hau? Nortzarazu? Ni Aigor naiz! Bi Aigor? Hiru Aigor! Zoratzen nariko naiz. Nortzu dira hauek? Gu Aigor gara? Ni Aigor naiz? Baita ni Aigor! Ezin da, Aigor ni naiz. Aigor, libra zaitez hauetaz.
Ez da pentsatu ere. Nahikoa egurra hartu du nik gaur. Eta hemendik banoa. Aigor! Arrabatuko aldugu, txirri! Zain birrita txiribiton, daraman martxan, bere ala dugu hemendik 1 kilometrotara. Horrek ez di bere bizitza guztien mozorroa jantziko berriro. Eta orain, guazek, kontea, ekarri partiturak. Inoiz ez, nahiago dut puskatu zuei eman baino. Ez itzazula puskatu! Baina nola puskatuko dituzu munduan dagoen artelanik zoragarrienetako bat izanik? Adina, puskatzen baituzun munduak, obra, zoragarria galdu egingo du. Bai, badakit, baina ni ospetsua izan nahi nuen, nirea izatea nahi nuen. Baina ospetsua izateko eta handi izateko lan egin beharra dago, musikan zerbait izateko. Jakina, gizona, solfeoa ikasi beharra dago eta instrumenta jotzen aritu beharra dago, ondo ikasteko. Arrazoi duzue. Tori, irira joango naiz eta musiko irakasle bat bilatuko dut eta oso ona izatera iritsiko naiz. Begira, gure proposamena hau da. Eman dizkiguzunez partitura, guk libre utziko zeitugu, zuk hori egin dezazu. Eta horrentzia zeitezke biolina jotzen ikasten. Ondo da, goazen irira, bienara. Lan handia egingo dudala, agintzen dizuet. Eta lan handia eginez gero, musikari handia bilakatuko zara. Egia esat, musikari ona izateko jaio egin behar da. Golban eta biok beixala. Juhu! Makina txau invento izugarria da. Edozein tokira joan naiteke. Bien hautziko dut eta ez dut totzik pasako. Eta ez dut kalenturarik izango. Pampiña. Orean sartuko du. Eta hilda nagoela pentsatuko dute. Lurperatuko naute? A ber, ondo dagoen? Bai. Toki zoragarri batera joango naiz. 1, 2, eta 3. Mozart jauna, esnatu! Mozart jauna! Ongi altzaude. Mozart, bai, histori hori datorren astean amaituko dugu. Orduan erakutsiko dizkizugu azken irudiak. Eta aio esan aurretik, Josuneri ze sari eraman behar dituzuen eskatu hori zugu? Musika kate on bat, nahi dugu. Gero 2 sinpleagoak, bizikleta bat eta beste bat mentikoa. Demontre, badirudi merkealdiak etorri direla Dondon Kikilikonera ere, eh? Bueno, sari guztiak eramango dituzue, orain gauzatxo batetan lagundu behar nauzu, aste honetako zozketa egiten, etxekoen zozketa. Hemen dauzkagu eskudiz guztiak, nahastu ditzagun. Nahi duzu bezala aukeratu hiru hortik. Hiru horiek, ikustu dezagun. Arkaitz Garagartza Mutrikuerra, Irungo Nagore Diaz eta Miren Eriz Ikastegi Gitarra. Hoientzat, hiru hoientzat izango dira hemetxe, dauzkazuen Juanjo hemetxe, irrati kaseta eta liburuak. Liburuak irakurtzen has zaitezten, Jaurlaritzak egiten duen kanpaina berri batetan sart zaitezten eta, lehenengoari irrati kaseta eta besteari liburu sortak eskainiko dizkizugu. Eta datorren astean ere horrako zerbait izango dugu, geure galdera honagoixe izango da. Erroke kapitainak Dondon Kikilikonen gaur musika tresna bat jo du. Zein zen jo duen musika tresna? Zein musika tresna jo du Erroke kapitainak gaur Dondon Kikilikonen? Zuen erantzunak Dondon Kikilikon 625 posta gutxatila Donostiara. Eta ez dut uste besterik astutzen zaigunik, beraz aio esate besterik ez. Ondo izan, datorren aste arte.